Arratsaldeon. Kaixo. Arratsaldeon. Beno, Iar, bizitzak kolpeak ematen ditu, ezta? Bai. Eta zuri ere eman dizu. Bai, nolakoa gainera. Aipatu dugu Martinen kasuan jaiotzako zerbait dela, zuri 2018an, bapatean, etorri zaizun kolpea. Bai, kolpera, bapatian. Espero gabe. Espero gabe, bai, nola izan zen? Zuk zerbait sumatu zenuen? Bai, baina udan oporretatik bueltatzerakoan, nekea, kalentura pixkat, virusen bat, gripea, lanera buelta, azkenian ez dakizu, eta, azken ja diagnostikatu baino egun batzuk lehenago min oso arraroak, eta, igartzen dezu zerbait ez doala ondo, baina ez dakizu zer dan benetan, ez? Eta ez duzuna espero da datorrena. Inondik inora ere, ez. Pentsatzen dezu infekzioren bat, edo hori pentsatzen gendun danok, ez? Baina gero, diagnostikoa entzun gendunean, gelditu ginean zurta lur, ez? Esaten dan bezala. Bai, eta hortik aurrera zer, nola egiten diozu aurre, zer pentsatu zenuen momentu horretan? Lehenengo momentuan zenbat gelditzen zait, ez? Ez nuen galdera hori egin, baina nire buruak zan lehenengo gauza pentsatu zuna, ez? Eta, gero medikuekin hitz egin da, buruak beste buelta bat ematen du, ze hasieran pentsatzen dezu, bapatekoa izango dela, eta, ez dakizula zenbat biziko zean, baina, gero medikoekin hitz egin da, gaixotasunaren bidea azaltzen dizute, ez? Nolakoa izango dan, gutxi gora bera. Bai, hor markatuta egongo da bide bat. Zuri ze bide markatu zizuten? Zure leusemien ezaugarrien arabera, bidea zan, bi fase tratamendu eta 3. fasea zan hezur muineko trasplantea, ez? Eta, 3 fase horiek zian, lehenengo fasea kimioterapia bortitza, 2. fasea, pixkate konsolidazio fase bat, eta 3. fasea, hezur muinaren trasplantea. Eta hezur muinaren transplantearen kontua oso bide komplikatua da, ezta? Hor deialdi bat ere egin zenuten? Bai, ni ez naiz oso jaioa sare sozialetan, baina nire senarran lehengusina baten laguntzaz, horrin gendun deialdia, laguntza eske, edo pixkate zure barrua ere ustu nahian, ez? Azkenian. Eta, erantzuna ikaragarria izan zen, eta bai, oso pozik jendeak eman zuen erantzunarekin. Eta lortu zenuen, zurekin kompatiblea zen hezur muina lortzea? Bai, lortu nuen. Tratamenduan nengon bitartean, tratamenduan nengoen eta ez nengoen hortan pentsatzen tratamenduan nengoenean nire burua zegoen oso zentratuta fase bakoitzean, ez? Eta, azkenean konsolidazio 2. fase hori bukatu zanean, esan ziaten zehola hezur muina, eta, niri izugarrizko errespetua ematen zian 3. fase horrek, baina, zorionez bide honetik dihoa. Nola izan zen hori? Zuk mezu bat jasotzen duzu, dei baten bidez, nola dakizu hori hezur muina lortu duzula? Hor dago Red Mundial Internacional de donantes, hezur muineko donanteak, munduan dago sare bat, eta hor pentsatzen dut hor izugarrizko lana dagoela, medikuen aldetik, topatze horren aldera, eta horren markadore batzuk daude neurtzen dituztenak eurak zurearekin konparatzeko, eta horrela lortu gendun. Dena den, zure bikotekidea beti ondoan izan duzu? Beti, hasieratik. Nola ez, ezta? Nola ez. Familia, 5 urteko semea ere, bai? 5 urteko semea, familia guztia, lagunak, danak tiraka. 100% ari dira ematen.
Bueno, behar dana, ez? Eguneko dana, daukagun guztia ematen dugu, ez? Ba, aurrera iteko eta aurrera ateratzeko, bai. Orain ze fasetan zaude, 3 fase aipatu ditugu? 3 fase horiek pasatu dira? Bai. Bueno, gero hor nik usten dut ezagutza asko falta dela, ze, jendeak pentsatzen du, ia trasplantea egin dezu eta jazta ez, bukatu dezu. Baina, horren atzetik hori hau maratoi luze bada, ez, medikoek esaten duten bezala, eta epe luzerako fase bat da 3. fase hau, ez? Eta, hor gero badaude farmakoak, hartu beharrekoak, eta, gauza ez da hain erresa ematen duen bezala, ez? Trasplantea eginda dena konpontu da. Horren atzetik gauza asko daude horren atzetik. Bai, aipatu familia, bikotekidea hor 500 edo ematen ari dela. Esan diguzu hasi aurretik, bera ez dela oso telebista zalea, zaizkiola saltsa hauek gustatzen? Ez da telebista, bera ez da ni bezalakoa, ni naiz oso nire gauzak kontatzekoa eta kanporatzekoa behar dut nire gauzak kanporatzea, baina bea ez da olakoa, oso urduri jartzen da gauza hauekin, eta bueno. Eta esaten badizu telefonoaren beste aldean dagoela? Sinistuko dizut, bai. Igor, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Aizu, 500 ematen omen duzu, oso nekatuta egongo zara, ezta? Bueno, baina alakotxe altxor batekin etxian 500, 1000 eta aldan gurtiz eman bia da. Igor, zuk ematen diozu 500, zuk ere bueltan jasoko zenuen zerbait? Bai, gurtiz berdina da. Nik ematen diotena, eragandi jasotzen dut, eta txikixak ere bai, hemen onduan dakatela, hartu emana, azkenian pirritxe eta porrotxek ematen debena. Bizitza hontan hartu emana oso garrantzitsua da, eta ze gehiago, alako txegora batian gauzenian. Bai, eta gainera hor daukazu ez zuen altxorra, ez da? 5 urteko altxorra. Bai, hori da. Horrek ere indarra emango du aurrera jarraitzeko? Hone kristoneko ilusioa eta etxeko posa da hau. Ikusitza iartean gauzia ere bai poliki aurrera dizela eta ondo dizela, pos bikoitza, azkenian alako txortxo bat etxean ititzia, ze esan. Hor ikusi ditugu irudi batzuk eta bizikletan ere iart ikusi zaituztegu. Orain bizikleta berriz hartzen ari zara? Bai, poliki, ez, gorputza pixkate indartu dugu, pixua hartu eta fizikoki rekuperatzen, eta, semian oin hasi zaigu ere bai bizikletan ibiltzen eta gustoz gaina ibiltzen, eta, esan nuen, nik ere nire bizikleta puntuan jarri eta probatu behar dut, ez? Azkenean ez badezu probatzen ez dakizu inoiz, sentsazioak azkenean ikusi behar dituzu, berze sentsazio dauzkasun berriz bizikleta gainean, eta bai, eta, oraingoz gustora. Orain bizikletarekin beraz hasita, Iart, nondik ateratzen duzu indarra? Egia esan, nik usten dut zure barruan dagola azkenean indar hori, naiz eta zuk ez jakin, ez? Azkenean olako egoeren aurrean ez dakizu inoiz nola erantzungo dezun, baina, azkenean hor daukazu 5 urteko altxorra esan dugun bezala, eta aurrera atera behar da, bai ala bai, bidea jarraitu behar dugu, eta hor goaz, eta aurrera jarraitu behar dugu, daukagun guztiarekin, eta eman behar da daukagun guztia, esfortzu asko egin behar da batzutan, baina esfortzuak pena merezi du, noski. Igor telefonoaren beste aldean dago, etzen nuen espero, baina hor dago. Hombre. Zer esan nahi diozu? Beak badaki, bea eta oier, nire bizitza diala, ez? Nire guraso eta famili guztiarekin batera, indar hori beraiengatik ateratzen dudala, ez? Niregatik ere bai, baina beraiengatik gure ilusioa da, ez?
nola ez, umia hasten ikustia eta danak posik bizitzia, ez? Eta aurrera egitea. Eta horretarako, badaukagun guztia jarri behar da aurrera egiteko. Igor, entzun dituzu hitzak aurrera egin behar dela, ezta? Besterik ez dago, bizitza honetan besterik ez dago, eta badaki berak asko maite degula, eta tandon artean lortuko degula, eta poliki-poliki berak aipatutako maratoi horren amaierara ondiokan gelditzen jakula, baina igerala gerturatzen, da aurrera. Aurrera eta aurrera. Itzoiekin geratuko gara, Igor, biziki eskertzen dizugu telefono diari erantzutea. Eskerrik asko, eta ondo segi, Aupa, matxo, gogortu! Aupa, maitxiak! Sorpresa. Oier txikiare, bai. Eskerrik asko, Oier eta Igor, beste bat arte. Bai, eskerrik asko, agur.